San Juandarrak, jatorrak, gainera. Gehiago San Juandarrak, pasetarra bine bai. Pasetarra, ja. Nio geho gu berez, San Juandarrak. San Juan ondarroiko zala, San Pedro Donostikoa. Hori izan duen zen portuko rolua. San Juangoak lortu zuten portuko puskartzea, Portugai, irabazetakoa herrian azala. Eta San Juanek asko irabazizun Portugai. Eta orduan entzuten ondarroiko hortik askatzia. Eta orduan Euskadi nibelian gaude lau herri bezala Pasaia. Gerra demuan jende asko joan zen Bilbaora. Bai, hemen oso gutxi gehatu ziren. Ara, iatzen metak eta genuen itxien aurrek aldian. Eta Espainia eta Barpua gaitzen zianen, Samarkoa, kaniona asua botzen, eta balak metan tartien sartzen ziren, eta guen bazarria da arkaitzan kontran, eta itzazu aldetik botzen zituzten balak, eta metan sartzen ziren, asko, gu errenteko itxiek eta erretzen ikusitugu, guen bazarritik, hemen birian nola pasten ziren, kamioian, jendia ematen zuten, eta herrerako zuluan, trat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 an egintzen zituzten. Oain dara Bizkaia osoan. Tximila dagoen eta parkina dagoen leku hortan, hor genekan eskola. Eskola zoritxarrez ez dakago. Dakago mientzako mitxikideak, eta pizkako eskorra jomiote lezoa. Zagoan ez dakago eskolik. Hemen dakago lizeoak, klara. Den euskera. Euskera, gero. Den euskera. Bai. Guri gala ziten zigun. Orduan, iskutu. Guri gala ziten zigun euskara zitia. Bai. Iskutuan. Guri gorduan, erderaz oso gutxi egon, oso gutxi, erderaz ez genuen iten, dena euskeraz. Tranbia Donostiatik errera joten zen, eta guan euskaraz eginala, guardia zibilak etorri ziren, pareja bat. Eta abertza eginean, izketan, euskaraz eginala. Abertza gene eginun galazit jazola, guk ez gene egikula, bazter jalola bitzi ginean guk ez gene egikula, zerre? Zoritxarrez hemen erdera gaino. Da beti kuadrilan bat ama badago hartartuna, eta biten dago, behak ulertzeko, ez geltzeko atzian. Normalki zoritxarrez, gehiago da erdera San Juanen, euskara baino. Eta geho giroari ez da oso euskalduna hauen, da talde bat da, euskara pixkamitza San Juanen. Eta talde polita dago. Eta egiten da, nuziamekan jatien bat, euskararen gatia binen ustela, egoain koruak hasi geha bere, hasi dira euskal kantak, arrantza. Bajurako vaporiak etortzen zianak egunean. Hemen eguna pasa, deskargatu eguna pasa, eta ginoela barri artea. Hemen llegatatzen zen igual, 350 vapore. Hemen bazien 300 gehiago barko, freskokua. Luzuriaga tamen pizeuden, Luzuriaga batez ere vaporeak egiten, okonpontzen, geodikea zertzen, ligorra, eta beko aldiak eta margotzeko eta Luzuriaga egon mepi zegoen, muilia zokana deskargatzeko arraiak eta arrai freskuak, bakailuak ere bai, eta gero zertzen zituzten, frigorifikotan, legortzeko eta dena. Eta gero zegoen pizbe, hori da Zagoango enpresa handia pentsatzen dut. 1.200 izan ditugu gutxinez lanean. Zagoanen gaur egunean, hauen dago, Luzuriaga zana hauen da, Zamakona. Ez dela Zagoanen... Ez, beste gaitik buena hauen ez da. Ez dako duzen. Ino lanen erroluaken, gero industrialdeak. Industrialdeak eman du jendia leheno ementzagona, kanpoaldea. Kanpoaldea bai, oitzun aldea, renti aldea. Hemen ni dakitela, egiten izan dugu 3.019 biztanle. Eta horrela, ez, 18. Eta San Pedro hortan ere irabazi ziguten urte batean batengatik. Behar gitzean 3.019. Pizbe desagertu zen, pizbeken desagertu zen herri erdila. Egandetan izan zen hemen Gramola plazan. Eta zan diskoteka anita beti izan dugu. Zan anita jartzen zuna. Eta ez da prestaba bi peseten gatik, iten genuen diskoz dedikauz. Oten ginen dago beko eskorrak, eta le dediko a tal. Le dedico a American Menoa, no sé qué, a Gertrudis. Mitirutzen ginen, hori, txoki jari, unbien txoki jari. Dugu futbolak, eskubala joare sortu zen.
Eta eskubalerian, San Juan darrak irabazin betzuten. Eta ez bezutu irabaztean, arbitrua, gurea. Lehen San Juan darrak irabazin betzuten, por pelotaz. Hogak errente dira, gu ez, Olio Luma, Hernanik Iberduan, ondo hortan. Hoi hartzunen, 3 bide Lasarteko bidia eta hori joko bidia hartzen zen, hortan tabarna bazan, han soinu gotzen zuten. Nola gotzen zen? Oinaz gotzen zen jartzen? Oinez erio. Hori urruti dago, Bai. Normalean, antxo bizote ginen. Lehen oso moda antxo, eta gero izan dantzak, karo herriko dantza. Lehen gaina mutur goga bukatzen ginen buketa. Beti, hemen ez, batez errentetan. Zean tutxepeko kuadrilla bat, eta errenteko kuadrilla bat, bi hori kuadrilla esaten zian. Eta ez bazuten bukatzen mutur joka, etzan jaina. Hori azteroa. Bueno, gu beti ibiligea oso desberdin hobetatik. Hobe beti ibiligea errentetan eta antxontola, gu ez. Gu ibiligea, oiartzuna, txiki erdi, geho izat altzibar da, geho joaten ginean, Iruna, bentaz de Irun, sorruenea, inguru iten denien ibiltzen ginean gu. Gu hemen errentetan horietan gutxi ibiltzen ginean, oso gutxi. Ustailan, 25 eta meka. Santiago, Santana, San Pantaleon, San Entremedio, zatu dugu santo berri bat bai, urte batean, San Ignacio, eta gauzatu egun bat egitio, San Propina. Etatu zen, lauran batakin San Ignacio eguna, bukatzen zan ja. Eta jode, igandiaz dugu txiko batek gabe, San Propina. Leheno askoz hobeto odez berdinak, ez da egit. Leheno jendia, hemengo barko iguzitan, umiak, haka barandan tartetek zartu, haka zintzilik, argazkipila da hortakaz. Eta gero, balko bat egizuna balkoetan. Eta bai herriko jaietan, bai zizenetan eta bidena, izugarri jende pila. Ja ez da renoko giru hori. Ez naute eman, 3 kalabaza baino gehiago, bine. Kuadrian joaten ginean. Eta bailaz no, bala, behin datzea. Ez ziguten, laugarren kalabaza ez ziguten, eta ez oain ondo gaude oain. Nire estroparetan esan dukea txarra morratuak. Nire botan haute tiesto bat, hortak azuitxi altu hori. Hortik, azkeneko etxe bitzatiek. Etorri ginen Donostiko estropara bat izan duzan, eta gatozela patrullo izan duzan gure kuadrilako bat. Eta irabazi genuen Euskadiko txapelketa ematolako bat. Eta Babilula kantari, eta San Pedro Kaiko Euskaliaz, emako goitik. Eta zitxontu ezto, zutxa, ez zuen pentsatu bibide, eta zitxontu ezto, eta fa! Ez que leheno guri San Pedro mote digute harriteak, digute denetik, estropara zen. Estropara zen, ez genuen kontrajuik, lezon, gure ondo. Eta antxoekin ere, ez zegoen duzen. Gu Andrea Gallabidago eta inantxoa, eta besteak honea, eta beti, tienes que venir aquí, en busca novia, habita tu pueblo, eta loko txak, jarrez. Santo Cristo, lezokua, Santo Cristo akatena, gua lapurtua dute, Bueno, lapurtua. Hemen gua, sanua, San Juan lapurtu zioten, Ez, eza era da, hemen gorrantzaliak, arkitua itzazuan, eta gero bi garrafoi ardon gatik aldaketa egin, ez? Txoek bi garrafoi ardo, eta gu gurutzia. San Juan dago lezoti pasa beharra, o San Pedroti pasa beharra. Eta ordean ginen, Den batian, herri honena, San Juanena, mendila jaizkibel, dena, ondarra biraino. Eta esateute, kuen gure azuek eta esaten zuten, Botillo bat patarren gatik saldu zutela hemengo alkatiak, hemen ze alkatiten zuenak. Eta ondarra bitarra berriz, ondarra bitarraken jartzen bezala zuizketan, haiek esateute, hasi ondarraiko muturretik, eta hemengo mutur arte, puntetako mutur esate jogu, horre arte ondarra bilan azala dena. Gehango jan iskulin deitza, mendi mutura, jaizkibekua, eta handa, goitik hasi, eta beraino, paretaina, hangua, hemen paretina dontokitik, ara ondarra bilana da, eta bestia hemen gua da. Eta barna bai, oan minio gehiago. Batzuek itxitia, restaurante egiteko, taberna sana, leheno, handi dagoena, arku pesa, hemen dagoela, plazan bertan. Mekuadriak eta kantarita,
kultura asko. Txikito mono, hemen, txikito monoan, taberna kantari, Gero, zagartoetik izan dut, 14. Zagartoetik jare bai? 14 zagartoetik izan dut, Zamorena. Lau pila bat. Mila? Bi? Eta litzaten jan, beste? Horra da mazki, eunda bat urte, oen ditu, endala One- urte bete, egun urte. Kubeti izan dugu korderoa. Karo, abizena da kordero. Egon nahi dago mila, goikotxea. Oen dagoen, horra da, kartala jarrian, egun urte, ez ez bat ditu. Errope basteko bat, hor bado bat, bino... Normalean kanpa. Dena kanpo. Gehiena errentira. No. Jendia, gehiena errentira. Bai, eta nabari izan da. Itzazoko rolua horrekin, eta za, horrekin nahi ditan. Gero dakagu albaola, gero noko embarkazio zarrak, hemenko planuak eta berrizten, zaberrik egiten, gero dakagu la famosa Santa Faustina. Dakagu elizan dakaguen emakume bat, Santa Sana. 12 urteko neska bat. Eta dakagula lepua marka bat egina, eta bere aitak akatu zula bata etzagatik. Aita jakin gabe. Hemen daude lau bostitxe, alokatzen dituztenak, kapoko jende hola, bai, azte beterako, lokezea. Baina, bost daude, bez dago dituz. Jatetxeak. Bai jendia gala zaten du, kanpoko jendia. Eskamara eta txulotxo bat azera dira, gondu guztiak izaunak. Lehen zian ja, gaizti jo zian. Lehen gutxi gora bera bai, gaizti hori dira leku guztietan. Famatok asko izan dira. Egoen, Zajondik kanpo, Agel Patxi, adibidez, hori kompositor, musikalaria. Ego Biterugo, hemen izan duzan Biterugo, idatzi zuen Miserable, San Pedro Abide librua, hori izan dugu gure erromanak hortan ere. Ezke, Biterugo etorri izan honea, jonta eta gustatu egin. Eta gero orduan zeuden, batelerak, emakumeak arraunean, oain motorra dana, San Pedrotan zangoen ibiltzeko, lehozeian botian. Eta hori etorri izan hona, teko zinun emakumeak lanean, arraunean eta bestean pasatzen, eta gaitu zen, tipo bat, txolatua. Eta hendu zen hemenko Biterugo itxian, hendu zen azte bete. Jo ematen zuen hendu zela 4.000 urte. No, porque escribió el libro de los miserables mirando por la ventana a San Pedro. Eta el miserable San Pedro. Eta betiko jalde hor dakau. Esango izut, jende asko, niri izan dutena, bai erdaldunak eta bai euskaldunak hemen izan du dianak. San Juanen oso jende jatorra. Eta gainea, konfiantza aixa ematen duenak. Aixiegi ematen du konfiantza. Hortan badago fallo bat, Fama hori dakagu. Hori, toki askotan. Kanpoko jende abalin bada, hori, konfiantza hori eman eta lagundu, zei behar dugu ezada, hortako. Beste dakagu, beste fama. San Juan beti San Juan. Oso berezia bezala.